Arratsaldeon jaun andreok, gaurkoan Lezamako kirol instalazioetatik ari gatzaizkizue zuzen zuzenean Bilbao Athleticen eta Barakaldoren arteko partida izango dugu ikusgai. Bi bolada guztiz kontraiarri neurtzen dira gaurkoan Lezaman. Bilbao Athletic konfiantzaz gainezka dago urteko azken partidan Sanse gainditu eta gero. Barakaldok aldiz lau puntu baino ez ditu eskuratu eta Hil Alavesiko partida dute honako hau. Ezkerraldekoek aldaketa izan dute aulkian eta garaipena ezinbestekoa dute. Orain partidari ekin aurretik, ezagutu ditzagun bi taldeetako hamaikakoak. Bilbao Athletici dagokionez honako hamaika jokalariak zelairatuko ditu Joseba Etxeberriak. Atean, Ander Hiru, lauko lerroan Kortazar, Paredes, Luengo eta Nuñez. Euskarri lanetan, Beñat Prados eta Oier Zarraga. Aurretik, hiruko lerro bat izango dute Kabok, Artolak eta Williamsek. Osatutakoa eta aurreari lanetan gaurkoan Iñigo Bake, izango du Elgoibarkoak, aulkian Agirrezabala, Bernaola, Victor Taskon, Arbera, Simanol, Diarra, Serrano eta Agirre egongo dira. Barakaldori dagokionez honako hau izango da Germal Meltranek plazaratuko duen lehen hamaikakoa. Atean Rabanillo, lauko lerroan Bengoetxea, Gandara, Vargas eta Dani Estrada. Euskarri lanetan Carles Marc eta Agirre, aurretik hiruko lerro bat Jurgik, Seginek eta Urkizak osatutakoa. Eta aurrari lanetan Nikolai arituko da. Aulkian Oleaga, Txaber, Julen López, Pitu Donzel, Ruben Jurado, Txulo Aparizio, Goñi eta Igarki Gaztea izango ditu Germán Beltranek. Esan bezala aldaketak izan ditu organigraman. Barakaldok Aitor Larrazabalek bulegoetarako bidea hartu du. Kirol zuzendari postuan dago orain Loiukoa eta aulkian bigarren izan zuen Germán Beltran izango da. Barakaldo oso egoera txarrean dator. Lezamara azken postuan dira lau punturekin, garaipen bakarra eskuratu dute, berdinketa bat eta sei porrot jaso dituzte ezkerraldekoek. Itxura oso ona eman zuten Alaves beren aurkako partidan, garaipena lortu zuten, gerora berriz ere bolada txarrari jarraipena eman zioten ez dute lortzen regultasuna. Eta horrela oso saia da partidak aurrera ateratzea. Gaurkoan gainera bajak dituzte, Alain Ribeiro taldetik kanpo dago, Getxotarra kaleratua izan zen Porturen aurka, behar bada Barakaldoren jokalarik onena izaten ari zen denboraldi honetan zehar, eta gaurkoan Lezaman ezin izango da aritu erdilaria. Horrez gain Pikon eta Iriondo ere lesionaturik daude. Eta ea gaurkoan nola moldatzen diren. Bilbao Athletici dagokionez bigarren postuan daude zurigorriak lidertzatik puntu bakarrera, eta partida bat gutxiago dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Lehen esan dugun bezalaze, urtea garaipenarekin bukatu zuten, Sanse garaitu zuten Zubietan, eta horrela bola datxar bati bukaera jarri zioten. Azken partietan puntuek ies egin zioten Joseba Etxeberriaren taldeari. Azken minutuetan bina berdin zuten Leioaren aurka Sarrienan, Bana Laredoren aurka San Lorenzon. Zubietan bi puntu horiek ez zuten alde egin, hiru puntuek Lezamarako bidea hartu zuten, eta horrela oso garaipen garrantzitsua eskuratu zuten Joseba Etxeberriaren mutilek. Hauek ere bajak izan badituzte, Iguain orain lesionaturik dago, hilabeterako baja da, eta horren ondorioz gaurkoan aurrari lanetan Iñigo Bake arituko da. Hortxe dituzue dagoeneko 22 protagonistak berdegunean kokaturik, eta ez dezagun epaile jauna astu. Joan Masip Vidal kataluniarrak gidatuko du gaurko partida hau, sorterik onena epaile jaunaren txat. Partida hasteko minutu gutxi geratzen direnean epaia dena kontrolpean dagoela egiaztatzen ari da. Lehen baloia betza Barakaldok izango du. Urkizak emango dio hasiera gaurko partida honi. Gogoratu dezagun 9. jardunaldiko partida dela honako hau, COVID-a dela eta bertan bera geratu izan zen. Gaurkoan berreskuratuko dute partida. Hortxe duzue Urkizaren lehen ukitua, baloia luze Barakaldok. Pradosek buruz urrundu arriskoa, Jurgik ez du asmatu kontrolean. Baloiak momentuz ez du jaberik, orain zentzua jarri dio Urkizak berak.
baloi horri atzetik hasiko du jokaldia Barakaldok. Gandara, eskerrean Bengoetxearekin jokatu presioan Nico Williams, aurrera jokaturen izan du eskerregaleko atzelariak, oso adi Nuñez, alare baloia kaldu egin du sondiko estarrak, erasoan da eskerregaletik Barakaldo. Falta egin du atzetik etorrita Oier Zarragak, falta oso oso arriskutsua izan daiteke. Geldikako jokaldetan oso arriskutsuak dira Barakaldoko jokalariak. Hortxe duzue Carles Marc, kapitaina epaiarekin hizketan, aurretik Nico Williams eta Oier Zarraga. Falta oso oso arriskutsua ezkerraletik oso gertu. Esian bi jokalari jarri ditu Ander Hiruk, ea nola moldatzen diren zurigorriak defentsa jokaldi honetan. Kontuz ibili beharko dute, esan bezala arriskutsuak baitira Barakaldoko jokalariak horrelako jokaldietan. Penalti puntura errematea egitea lortu dute Barakaldoko jokalariek, alare burukada oso desbideratua irten da, arazorik ez Ander Hiruk defendatzen duen ate horretan. Hortxe duzue errepikapena, Gandalaren errematea zuzen zuzenean kanpora joan da. Orain atzetik hasiko du jokaldia Joseba Etxeberriaren taldeak. Paredes Nuñezekin jokatu du, luze sondiko zerrak Nico Williamsen bila, oso adi orain Bengoetxea ezkerra galorretan, aurrera jokatu nahi zuen Gerrerekin. Ongi kokatua zegoen Nico Williams, alboko sakia izango du Barakaldo kalde. Oso oso bizkorra da Nico Williams, hainbat abiadura erakustaldi eman ditu denboraldi honetan zehar. Hori aprobetsatu nahi izan du Álvaro Núñezek, oraingoan oso adi zegoen Barakaldoko defentsa. Aloiarekin Oier Luengo Kortazarrekin jokatu du gaurkoan eskerregaleak. Kortazar dugu aulkian, itxaron beharko du bere aukera Imanor García de Albenizek. Barruan zegin nahi zuen Cabo, aurrean Nikolai jarri zaio, falta adirazi diote Jon Cabori. Presarekin Barakaldo harin atera nahi zuten. Azkenean lasai asko atxetik hasiko dute jokaldia Germán Beltranen mutilek. Gandara baloia gidatu nahian, eskerrean Bengoetxearekin jokatu da, aurrean berriz ere Nico Williams. Estroposu egin du Nuñezek, abantaia guztia seginezat, erdirak eta eskerraletik seginek. Ongi babestu du Aitor Paredesek bere atezaina, Oier Luengok parkatu. Ongi babestu du baloi hori, falta adirazi diote Urkizari. Atzetik jokatuko du Atletik ekortxo duzu errepikapena, baloia babestu sosongi Oier Luengo, falta adirazi diote Urkizari. Kortazarrek Kaborekin jokatu du, sakonean ez zuen Artolak, barruan zegin du Jon Cabok. Kontuz arrisko egon bai daiteke, pasea eskuinerantz Álvaro Núñezentzat, bakarrik zegoen atzelaria. Keinu egin du Oier Zarraga, berriz ere sondik astarrarekin jokatu du, keinu Álvaro Núñezek, barruan zegin du eskerrez, jaurtik eta sut oinera joan da zuzenean Álvaro Núñezen alegin hori. Estu birritan pentsatu sondiko estarrak, keinu egin du, barruan zirten da. Hortxe duzue, errepikapenan estu birritan pentsatu eskerrez egin du jaurtik eta estu oinik abilena. Alare jaurtik eta horrek sut oina aurkitu du. Ongi orain Kortazar buruz, Kabok ere buruz ukitu du baloi hori. Zentzua ez jarri nahian Juan Artola. Kortazarrek baloia atzeratu du, Oier Luengo kasiko du jokaldia. Kortazar eskerrean beste behin ere Jon Cabo, aurrean Jurgi Otedoka tikitaka Artolarekin. Ongi ari dira orain Joseba Etxeberriak, kontuz orain kale egin baitute pasean Nikolai. Oso aurrari indartsua dugu Barakaldoko bederatzi zenbaki hau. Seginekin jokatu nahi zuen, ongi aritu dira orain defentsa lanetan Joseba Etxeberriaren mutilak Álvaro Núñez baloiarekin. Oso argi ikus daiteke atzean ongi kokatuak itxaron nahi dutela Barakaldoko jokalariek, baloia berreskuratu bezain laster abia dabizian kontrasoan irteteko. Hortxe duzue beste joi bat, Nikolaik osongi babestu du baloiri, falta egin dio Beñat Pradosek. Ongi sartu da partidan eskerraldeko taldea. Hortxe duzue
Errepikapena. Ongi babestu aurrelariak baloia atzetik etorrita, Beñat Pradosek farta argia egin dio. Orain arte oso jokamolde zuzena erakutsi dute Barakaldokoek. Egaletatik sartzen saiatzen ziren, baloi luzeak bilatu Nikolairen gorpuzkera baliatzeko. Ideiak ez zitzaizkien askorik argitzen. Orain ikusten da atzean itxaro nahi dutelako kontrasoan. Oso askar irteteko Dani Estrada zuzen zuzenean baloi hori kanpora bidali duenean. Duengo baloiarekin. Eta ikus dezakezuen bezalase euriak ez du etenik ematen Lezaman. Arrogantz egin du Nuñezek, alare baloia atzeratu egin du Luengo Kortazarrekin jokatu eskerretik. Sakonean pasea Iñigo Bakerentzat, oso adi zegoen Dani Estrada, Nikola Ibestreñere baloia babestu nahian, atzetik etorrita Aitor Paredesek falta egin diola adirazi du Joan Masip Vidal. Jauna kortxe duzue errepikapena gogor etorri da atzetik Aitor Paredes. Epaiak ez du izpinik egin, falta adirazi dio atzelariari. Horatu dezagun Oier Zarraga eta Aitor Paredes lehen taldeko deialdian izan direla, ez dute minuturik izan San Mamesen. Eta zuzen zuzenean berdegurera irten dira partida hau jokatzeko. Dani Estrada erasoan sigoanean lurrera erori da egaleko atzelari beteranoa. Ez du faltarik adirazi epaile jaunak. Eskerre galean alboko sakia izango du Joseba Etxeberriaren taldeak. Kortazarrek jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du atzelaria, Estradak ukitu du baloi hori buruz. Atzetik Bargasek gain hartu dio Juan Artolari. Beste alboko sake bat izango du talde zurigorriak. Barrotik Zarragarekin jokatu du Kortazarrek. Albaro Nuizten kontrola estaunena izan, abanta jaztukan, sakonean pasea Guliamzentzat, Benkoetxea eta Guliamz nor baino nor. Aurreratu egin zaio eskerregaleko atzelaria. Beste alboko sake bat orain eskuinaldetik Leoikumentzat. Sakonean nahi zuen Nuñezek baloia berreskuratu du eskerraldeko taldeak. Jurri Oteo Zabako arrobian aditutako jokalari abila. Nikolarekin jokatu du atzera aurrariak. Presioan Iñigo Bake, ongi kokatua zegoen Dani Estrada. Gandarak landuko du jokaldia. Bargas, panamainarrak, luze jokatu du Nikolaien bila, bularrez jeitsi du baloi hori, oso giari da orain. Barakaldo sakonea nahi zuen baloi hori seginek alare barruan zegin du Jurri Oteo, katzetik Oier Luengo dauka. Baloia ongi babestu du Jurri Oteo, kaskenean atzeran zegin du Dani Estradaren bila, lasaitasuna jarri dio beteranoak jokaldiari. Benkoetxea, gerren laguntza zeukan, ongi egin dio keinu Niko Guliansi. Urkizarekin jokatu du atzera pasea, ongi baloia berreskuratzen Iñigo Bake kapitaina. Estuarri ikusi aurrean kontu zorain arriskua egon badeiteke Bilbo Athleticen areatik oso gertu. Urkiza lurrera joan da, epaia oso gertu zegoen, estu faltarik adierazi, baloiarekin jarraituko du Bilbao Athleticei. Ongi orain zehentzu bai harriz Juan Artola eskerretik erasoa Jon Cabo. Kortazarren laguntza doka, barrutik jokatu du Artolarekin. Jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu du Juan Artolak, bertara estalduko Nico Williams. Ongi bi taldeak lehen hamar minutu hauetan, momentura arte golik ez Lezamatik. Benkoetxak jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du beste behin ere Nikolaren bila. Ongi aritu da orain Barakaldokoak. Urkizak darama baloia, atzera jokatu nahi zuen seginekin, ez dira ondo konpondu. Ez dute denbari galtzeke Joseba Etxeberriaren mutilek. Hortazar Zarragarekin jokatu du. Bizkaitarrak eskaldean Jon Cabo arkitu du. Lehen ukituan ongi kontrolean Jon Cabo. Arrulantze egin du eskergaleko jokalariak, korpos jokatu du
Kortazarregi, erdiraketa Kortazarreg errematera azteldu. Artola aldaratzea Kabori berari heldu zaio, jaurtik eta Jon Kabok kornerra izango du. Joseba Etxeberriaren taldeak hortxe duzue. Jokaldi honetako protagonista, berak hasi du jokaldia eta berak bukatu du Jon Kabo. Eskerretik Kortazarrek egin du erdirak eta Juan Artola ez da heldu. Jaurtik eta egin du aldaratzean Jon Kabok. Zuzen zuzenean kanpora joan da Barakaldoko jokalari baten gorputzean eman eta gero. Erdirak eta orain korneran Zarraga oso luze, bigarren zutoinan Luengoren bila. Rabanilloren eskuetara zuzen zuzenean. Luze jokatu du. Atezainak abantaia guztia. Muñez dauka baloia alboko marratik galdu eginda. Boko sake izango du Bilbao Athleticek. Hortxe duzue errematea egin duen gizona Oier Luengo. Bere buruka da mantxo joan da. Rabanilloren eskuetara. Muñez laguntza eske Zarragarekin jokatu du. Bengoetxeak atzetik etorrita kendu dio baloia Jurgioteo zelaierdian. Luze jokatu du Urkizaren bila. Adi zegoen Ander Hiru abantaia guztia zeukan atezainak. Zuzen zuzenean Kortazarrekin jokatu du Beñat Prados. Lerroak apurtzen erdilaria. Hilde asko pilatzen dute Barakaldokoek zelaierdi horretan. Alare Kaborekin jokatzea lortu du Pradosek jaurtik eta Jon Kabo gelditua. Rabanillosek bi denboratan ez du aldaratzerik utzi. Oso ongi orain Barakaldoko atezaina. Hortxe duzue ari hartzera ongi erodu da Jon Kabo. Jaurtik eta oso indartsua lurrera. Bigarren bi denboratan gelditua egin du. Bertan oso adi baitzeuden bai Bake baita Juan Artola ere. Adiorain Nuñez defentsa banetan atxera bekatu du Luengo. Kaunain arrisku hartuz Joseba Etxeberriaren mutilak. Pradosek atxera bekatu du Luengorekin. Oso ongi irten dira presio horretatik Leoikumeak. Kortazarrera soan eskerrean Kabo dauka. Oso ongi sartu da partidan Jon Kabo. Ea zer egiten duen aurrean Estrada dauka atzera pasea. Zarragarentzat eskerrez jaurtik eta ongi kokatuak zeuden Barakaldoko jokalariak. Partidak ez dauka etenik lehen minutuetan esker alderantz pasea. Ongi kontrolean segin. Atzera Gerrerekin jokatu du Bengoetxea. Jokaldia dagoeneko gelditute German Beltranen mutilek. Barrutik pasea Jurgioteorentzat. Prados eta Oteo nor baino nor. Aurrera egitea lortu du Jurgioteok. Alere baloia berreskuratu egin dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Kaldari zentzua jarri dio Beñat Pradosek. Eskuinetik erasoan orain Álvaro Núñez. Nico Williams aurrean Bengoetxea dauka. Barrurantz egin du Nico Williamsek. Baloia babestu nahian eskuine galeko aurrelaria. Falta egin diote. Alare dagoeneko baloia jokoan da. Estrada kurrundu du buruz. Antaia guztia zeukan Oier Luengo. Kortazarrek jaitsi du baloi horri keinu egin dio Urkizari. Barrutik bakarrik Beñat Prados. Juaren ekimena eskuinaldera aldatu du erdilariak. Muñezen erdirak eta arrisku arrundu du Gandarak. Aldaratze luzea Gerrerentzat. Bengoetxearekin jokatu du. Keinu egin du atzelariak. Barrutik jokatu du Carlos Markekin. Ongi irten orain presiotik Barakaldo. Bakarrik zelaierdian Jurgioteo. Eskuinetik laguntzan Dani Estrada. Zer egiten duen veteranoak erdirak eta luzea. Bakarrik errematea eta aukera izan du orain gonetan Barakaldok. Erdirak eta bikaina izan da segin sartzen zen bakarrik. Bigarren zutoinan hortxe duzu errepikapena Dani Estradaren. Erdirak eta bikaina izan da burukada egin du bakarrik Iker Seginek. Alare bere aleginak kanpora joan da. Zan dugu partidan ongi sartu dela Barakaldo. Eta oso gustora ikusten da German Beltranen taldea. Errestasunak aurkitzen ditu Bilbao Athleticen defentsan. Eta oso askar lortzen dute ari hartza
sartu, asmatu kontrolean Cabo, kalare aldaratze Lucia Nuñezi. Suertatu zaio. Atzena pasea Sotnik Ostarrak, Paredesek Lurengorekin jokatu du, atzetik hasiko du jokaldia Joseba Etxeberriaren taldeak. Kortazarrek aurrera egin du. Marotik jokatu du Zarragarekin, keinu egin du Oier Zarragak, Kortazar, beste bainere Zarraga. Kontrola ona izan da barrutik Pradosekin, jokatu du Jon Cabo ari hartzean, keinu egin du Jon Cabok, area barruan sartu da eskergaleko jokalaria atzera pasea, Pradosentzat erdirak eta arrisku aurrundu du Panamakoak Bargasek, pasea atzerantz Pradosek, baloia irurentzat, taldekideak kokatu dira, baloia eskerre aldean dago, Nico Williams orain eskerre galean, Artolaren laguntza zeukan, estu argi ikusi atzera jokatu du Kortazarrekin. Berdegunean, ongi kokatuak Barakaldoko jokalariak, momentura arte, partida ez da daiteke kontrolpean daukatela. Kortazar, barrutik Zarraga, asko ari da sartzen jokoan, Oier Zarraga, jokoaren ekimen eskuinaldea aldatu du. Ongi pasea sakonean Kaborentzat, azer egiten duen Kabok atzera pasea, ongi Barakaldoko defentsa, aldaratzea Zarragari heldu zaio, eta bizkaitarrak estu parkatu, 17. minutua Lezaman, Oier Zarragak, Leoikumeak aurreratu ditu, ongi Kabo area barruan pasea atzera, Carlos Marquez urrundu du arriskua, hala ere. Baloi hori ari hartzean geratu da eta gizon horrek Oier Zarragak estu parkatu. 17 minutu bete dira Lezaman, Bilbao Athletic bat, Barakaldo gutx. Orain dela minutu eskaz esan dugu Barakaldo partida kontrolpean zeukala, Bilbao Athletic minutu bat behar izan du hori desestatzeko, aukera bakarra izan dute, aukera estu arpeli galdu Oier Zarragak. Xatariaren maldizioa dela esan hori da, gauza bat esan eta momentu gutxiren barruan guztiz kontrakoa gertatzen da. Barakaldo ongi sartu zegoen berdegunean, partidan gustora zegoen, alare orain markagailuan atzetik ikusiko dute euren burua Germán Beltranen mutiek. Ea kolonek minik egiten ote dien eskerraldekoei. Bilbao Athletic talde zitala baita gutxi parkatzen dute Joseba Etxeberriaren mutiek. Pasea Williamsentzat, ongi babestu du baloia, Zarragarekin jokatu du, oso ongi irten da presiotik Oier Zarraga. Pasea eskerraldera orain Jon Caborentzat. Ongi sartua Jon Cabo, area barruan sartu da jaurtik eta Jon Cabo kornerra adierazi du Joan Masip Vidal epaileak. Oso ongi sartu da partidan eskerregaleko jokalaria, behin eta berriz erasoan eskerregal horretatik. Oraingoan ere estubirritan pentsatu Jon Cabo. Kornerra izango du eskuin hegaletik Joseba Etxeberriaren taldeak jaurtitzaile lanetan Oier Zarraga. Barakaldoko jokalari guztiak defentsa lanetan. Erdirak eta lehen zutoinera Paredes ez da heldu. Arriskua urrundu dut Ani Estradak. Barakaldoko sakea izango du aulkien parean Alvaro Nuñezek. Hortxe zenuten irutetan gaurko protagonistetako bat Germán Beltrán. Gaurkoan du lehen partida Barakaldo gidatzen. Momentuz gauzak zail jarri zaizkio eskerraldeko taldeari. Nuñezek Pradosekin jokatu du, kontuz orain kale egin baitu Nuñezek sakonean. Pasea segin entzat, segin eta Paredes nor baino nor, oso ongi Aitor Paredes. Baloia kanpora bidali du, alare osoa di orain Alvaro Nuñez. Jarruanatze egin du eskerre zurrundu du arriskoa. Baloia babestuz Nico Williams, Bengoetxeak berreskuratu du baloi hori, ala ere. Eskerretik erasoan Barakaldo. Laguntzan defentsa lanetan Beñat Prados.
alboko sakia izango du etxeko taldeak. Muñezek jarriko du baloia jokoan, luze jokatu du Bakeren bila, bere burua lurrera bota du Iñigo Bakek, ala ere ez du errematea egitea lortu, baloia berreskuratu du Beltranen taldeak Nikolai, eskerretik erasoan Barakaldo segin, aurrean jarri zaio oso ongi Oier Zarraga, golegiak ere baraki defentsa lanetan aritzen, eta oraingoan oso oso ongi moldatu da seginen aurrean. Presioa aurrera bidali nahi zuen Barakaldo, taldekideak bildu dituan derriruk. Luze jokatuko du atezainak. Baloia Bakeren bila. Alare Carles Markek hartu dio gail Nikolaik, gidatzen du kontrasoa are hartzean. Nikolai pasea eskuinalderantz oso adi zegoen Kortazar. Kortazarrekin berarekin jokatu du. Baloiarekin beste behin golegia. Bera ari da gidat jartzen erritmoa partidari. Asko ari da sartzen partidan, baloi asko ukitzen ari da. Ustura dago Oier Zarraga. Pasioan altu orain Barakaldo, paseatzera irurentzat. Luze jokatu du, kale egin du atezainak baloia. Berreskuratu du Gerrek, oso ongerain Beinat Prados. Zarragarekin jokatu du, jokalarien artean ongi sartu da Oier Zarraga, ritmo aldatu du. Erdilariak Hortazarrekin jokatu da horretik Kabo dauka. Kabo atzera jokatu du Zarragarekin, jokaldia moteldu eginda. Atzera jokatu du Paredesekin, Paredesek Nuñez arkitu du eskuinaldean. Kien parean Guilausekin jokatu du Nuñezek. Atzera pasea Aitor Paredes entzat. Beste behin Zarraga. Pasea eskoin aldera Nuñez entzat. Bakar bakarrik sondiko Zarra. Barrurantz egin du beste behin ere. Eta orain honetan hau sartzen den erdirak eta egina izan du orain honetan. Barakaldo defentsak urrundu du arriskoa. Jurgi gidatuko du kontrasoa. Pasea Dani Estradarentzat. Luzegia izan da Jurgiren pase hori. Alboko sakea izango du alde Bilbao Athleticek. Erruengok daraba baloi hori. Arkoan, Antxon Jaso ez daukagu. Amaikakoan, eskuin, bela honean arazoa izan du. Ahoizkoak ebakuntza behar izan du. Sorionez, ebakuntza hori ongi irten da. Eta espero dezagun ahalik eta laizterren berriz ere berdegunean ikustea Antxon Jaso. Lehen ere aipatu dugu iguan orain lesionaturik dagoela. Are guztiak ez dira zori gaitzeko albisteak. Victor San Bartolome onik baitago, aurkoan aholkian da. Gerora minutuak izan ditzake erdilariak. Jarriko du baloia jokoan, Bargasekin jokatu du. Baloia Dani Estradak darama. Hiruketan Elgoi Barkoa Joseba Etxeberria. Bentu arte, Oiarra gustura izango da bere taldea erakusten ari den irudiarekin. Keitukitu buruz baloieri, Bengoetxea baloia babestu nahian, Williams presioan. Luze jokatu du atezainak. Pantai guztiak Kortazarretzat, ongi buruz Kortazar, atzetik etorrita oso abi orain, Juan Artola, gutxi ikusi dugu momentura arte, partidan, alare oso jokalari borrokalaria da Juan Artola. Keinu egin du Nuñezek, jazte egiten duen sondiko estarrak, atzera jokatu Paredesekin, borroak aurrera eraman ditu Barakaldok. Prados baloiarekin. Egin Pradosek ikain keinu teknikoan egin nola egiten zen den egoera horretatik. Oso ongi Barakaldoko jokatu jariak orain defentsa lanetan. Baloia galdu du Beinat Pradosek. Ego
kosak izango du aldorain eskerraldeko taldeak. Gutxeak jarriko du baloia jokoan. Balarekin jokatu du, oso oso gutxi iraundio baloia Betzaurrek. Barakaldori. Jokatu orain. Paredesek baloia Lezamako. Zerura, lepoa zukitu du Iñigo Bakek baloi herri. Atzera, pase Rabanin zentzat, eskuinaldean bakar bakarrik Dani Estrada. Eskuinara, eskuina galguztia libre dauka veteranoan. Seginen laguntza nahi zuen, ez dute ongi erkar bertu biek alabiek. Baloia dagoeneko zurigorria da. Alvaro Núñez, errepresioan, atzera pasea pare bezintzat. Ezek horta zarrokitu bakar bakarrik ezkerre galean. Barrutik orain Prados, pasea sakonean. Nico Williams entzat. Diskorra da oso. Nico Williams, ara ezinezkoa zen. Pase horretara eritzea, Ramani oso eztukan. Abantaia guzti-guztia. Kaioan. Atzete gira Barakaldokoak, arare ez diote musinik egiten, baloia jokatzea, jokatua, ateratzeari. Arare, argitasuna falta dute, Germán Beltranen mutilek. Atzean, jokatzen dute, lauko lerroan, gerora, aurrera jarraitzeko, aukeak, falta dituzte. Atzean, jokatu du Kortazarrek, presioan segit. Hirurekin jokatu du, luze jokatu diru, kale egin du. Pasean, berriz ere, falta egin du. Carles Marc kapitainak. Rean, inartua dago, Oier Zarraga hortxe duzu, ez du asmatu. Pase luzean. Ander Hiruk, pixkat berandu, iritsi da gizon hori, Carles Marc. Falta egin dio, Oier Zarragari. Baina bertatik oso oso gertu zegoen. Pase adenaz edo Kataluniarrak. Álvaro Núñez ez duerri ikusi jokoaren ekimenan. Eskerraldera aldatu duz ondik ustarrak. Kontrola Mularrez Kortazarrek. Pase akaborentzat. Kaboka horrean dauka Dani Estrada. Abiadura joan izan du kabok atzetik. Sarrera egin dio. Dani Estradak txartel horia ikusi du. Eskuinegaleko atzelariak hortxe duzue oso oso errez utxi duatzean Jon Cabok, Dani Estrada. Falta argi izan dar txartelare argia zen. Falta arriskutsua izan dezake alde orain Bilbao Athleticek. Esan dugu partidan oso ongi sartu dela Jon Cabok. Behin eta berriz erasoan ari da. Dani Estradak ezin dezake gelditu momentura arte. Isiak okatzen. Rabanillos. Jokalari bakarra. Jarriko du. Esian Jurgi Oteo. Jartitzaile lanetan. Oier Zarraga. Aia txikira joan daiteke gizon horrek defendatzen duen. Atetik oso hurbil. Barakaldoko ia jokalari guztiak defentsalanetan aurrean Urkiza utzi du Germán Beltranek. Zarraga, azter egiten duten zuri gorriek. Iartzen kabo bakarroak arri dago, azter egiten duen Oier Zarragak. Zuzenean jaurti du, azpitik, atera du falta hori ez dute asmatu kontu zain, ongi. Nico Williams defentsalanetan kontrasoa bertan bera. Guzti du, gare baloiarekin jarraituko du Barakaldok. Martola eta Gerre nor baino nor, Gerre gozo ongi irten da. Bilokalarien artedik, arrasainak banderatxoa igo du. Jokoz kanpoko pozizioan zetorren Barakaldoko jokalaria. Alas adirazi du arrasainak, baloien jabetza beste nire. Zurigorria izango da. Iñat Prados. Kortazar, Oteo presioan, lo hartu du Kortazarrek. Alare, ongi. Sartu da gerora jokaldian Kortazar, hasieran lo hartu du.
Iurbioteok iaia keindu dio baloia Girora oso aska erreakzionatu du eskerraleko atzelariak eta Iurbioteok berak falta egin dio. Eta du jo taldea Bilbo Atletikek. Gertu bengo. Paredes. Presioan. Segin. Jokatu du eskerretik Kortazar. Kabo. Sakonean etzen baloi hori. Adiz zegoen. Gandara. Baina zuzena kantora bidali du. Atzelariak. Alboko sakea izango du. Alde Barakaldok. Hartu du jokaldi horretan Inigo Bakek. Oso gogoz hartu baita Gandara. Falta orain Barakaldon ere. Ose jokatu du Iurbioteok. Oso adi aldaratzaren bila Beñat Prados. Kortazarrekin jokatu nahi zuen. Urkizak berreskuratu baloiari. Artolaren gorputzean. Dugu seginen pase aleginak. Beste alboko soake bat izango du alde Barakaldok. Urkizak Iestradekin jokatu soako honean pasea Urkizaren zat, beraren zat, adi orain laguntzan. Luengo luze jokatu duko Hortazarrek. Carles Markek ukitu du baloi hori, zuzenean kanpora joan da. Hortazarrek jarriko du baloia jokoan. Talekideak kokatzen orain, kapitaina luze jokatu duko Hortazarrek. Buruz Dani Estrada, bila. Beñat Prados baloia bestu nahian. Juan Artola. Luze jokatu du Gandarak. Buruz Paredes. Enukituan Urkizarekin jokatu nahi zuen. Oteok oso falta itxusia egin du orain. Iurgi Oteok atxetik etorrita. Golpea eman dio Beñat Pradosi oso oso itxusia. Izan da falta hori hortxe duzue ez zeukan. Baloia jokatzeko inolako aukerarik Iurgi Oteok. Berehala txartel horia erakutsi dio epaile jaunak. Itxusia izan da oso falta hori. Takoekin Beñat Pradosen bikian jo du Iurgi Oteok. Eta txartel horia benetan argia izan da. Jarriko du baloia jokoan. Dagoeneko hogeita amairu minutu joan zaizkigunean. Lezamatik gogoratu dezagun masaspigarren minutuan Oier Zarragak bere taldea aurreratu duela. Bat eta huts irabazten ari da Bilbao Athletic Lezaman. Sakonean pasean Nico Williamsentzat. Aurrean Nico Williamsek baloia ongi babestu du erdirak eta Nico Williamsek erremate saiakera Inigo Bakek. Eko sakia adirazitu epaile jaunak. Esta partida erresa izaten ari gaurkoan kapitain den Inigo Bakek. Montzea lotua dute. Eta oso oso gutxi sartu da partida momentuz. Taldekideak bildu ditu Rabani Josek. Jokatuko du atezainak. Hasiera batean Odei Oleak defendatzen zuen Barakaldoko atea. Akats batzuk egin zituen Atletikeko harrobian aritutako atezainak. Rabani Josek hartu du oraingoan kargua. Eta ez da denboraldi bat ere erresa izaten ari. Barakaldok oso gol gutxi egiten ditu eta asko jaso. Horrela oso oso zaila da puntuak eskuratzea. Aitor Paredes Kortazarrekin jokatu du. Iurgi Oteok Kortazarrek iskin egin dio Iurgi Oteri barrutik jokatu du. Kaborekin ongi kontrolean Jon Kabo. Williamsekin jokatu du baloiari. Uste, pasatzen utzi dio Nico Williams. Area barruan sartu da Williams. Erdirak eta Nico Williamsek ez da heldu
Juan Artola baloi hori loko marrati galdu eginda. Loko sake izango du Barakaldok. Juan Artola está iritsi erremate horretara erdilaria. Gandrarekin jokatu du presioan zetorren Nico Williams. Eskerretik bakarrik Bengoetxea erasoa. Eten egin du atzelariak. Abaniosekin jokatu du. Gandarak eskuina galean bakarrik Panamakoa. Vargas, Dani Estrada. Presioan Kortazar. Vargasekin jokatu du beste oinere. Azea atzera. Abaniosentzat. Gandara. Carlos Marquez laguntza zuenkan. Atzera jokatzea. Irabaki du. Atzelariak. Jokatuak Joseba Etxeberriaren mutilak berdegunean. Araso askorekin. Aurrera egiteko Barakaldoko jokalariak. Eta egin duen erain. Kortazar izan da hortxe duzu errepikapena. Atzetik etorrita Urkizaren gorputzean jo du. Kortazarrek arrasi adierazi du. Epaile jaunak. Jurgik sakonean jokatu du Dani Estradarekin kontrola ona Dani Estradak. Atera pasea Jurgirentzat. Erdirak eta Jurgik bigarren zutoinen errematareko zain Barakaldoko jokalariak. Azkenean atiko sakia izango du alde. Bilbao Athleticek lo hartu dute. Oraingo honetan Leoikumeek hortxe duzue bakar bakarri zegoen Jurgi Oteo erdirak eta oso ona izan da. Ez dute asmatu lehen ukituan, gerora Nunez ongi aritu izan da defentsa lanetan, baloiak Urkizaren gorputzea dio du, ateko sakea izan dute alde, alare baloia betzak oso gutxi iraundie. Nikolaik oso ongi babestu baloi hori, ongi orain gurutxatu da Oier Luengo. Korrerra izango du alde orain Barakaldok, lehen satia. Bukatzerako bidean da, Barakaldok ematen du. Aurrera egin duela azken minutu hauetan. Horretan, Torsegin eta Jurgi Oteo. Eskerra bestea eskubia, Urkizare laguntzan, motzean jokatu dute. Estrategia jokaldia, pasea. Atzera Bengoetxearentzat, ez da egitori izango teden landutako jokaldia. Eskuinez jaurtik eta Bengoetxeak, Anderri du oso ausart, Bukabile zurrundu du. Arriskua atezainak. Jokaldi arraroa egin dute Barakaldokoek. Hale, ongi irten zaie erdiska. Oso adi orain, Carles Marc. Aldeko. Alboko saia nahi zuten orain Barakaldoko jokalariek. Baloia eta zuri gorria izango dela adierazi du epai jaunak. Kortazarrek jarriko du baloia jokoan. Kontrolarekin jokatu du baloia babestu nahian Juan Artola. Nikolaik berreskatu baloia. Jordi Corpos jokatu nahi zuen. Dani Estradak jarriko du baloia jokoan. Balairekin jokatu, baloiari pasatzen utzi dio, oso adi orain Oier Zarraga. Sartu bai harri dio jokaldi horri Juan Artolak. Sakonean pasea, Julian zentzat. Oso adi beste behin ere, Bengoetxea, ezati amentzat. Motzean lotu du Nico Williams. Ados, atzera jokatu duen Bengoekin, buruz baloia zuzen zuzenean Nikolairentzat, Urkiza baloia babestu nahian. Falta egin du atzetik, etorrita Aitor Paredesek. Eta horrez gain txartel horia ikusi du atzelariak. Bilbao Athleticeko jokalari batek ikusten duen lehen da biztikoa. Aukien parean falta izango du alde Barakaldok. Nola baliatzen duten. Jarriko du baloia jokoan. Carles Marquez
zukan motean, gara ematen du batzerantz jokatuko duela, Anas egin du, gandarekin jokatu du, ekstaldean bakar bakarri dago Bargas. Joteo baloiarekin, baloiaren bila Jon Cabo, eskuinaldean Arasoekin heldu da Dani Estrada, baloia berreskuratu dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Hortazarrek jarriko du baloia jokoan, Pradosekin jokatu du estu asmaturain bainat, Pradosek baloia berreskatu Jurgi Oteok. Arruan zekin du Jurgi, alare, baloia atzeratu bia izan du, Ani Josek jokatuko du. Kandara, kapitaina Carles Marbakarrik atzera jokatu behar izan du azkenean. Eztauka presiorik, atezainak, guzti jokatu du, Dani Estradaren bilak, Hortazarrek hartu dio gain, baloiaren bilak Carles Mar, eta Artola, zentzua jarri nahian, Oiarzarraga, buruzurrundu arriskoa Bargasek. Luze Dani Estradak, ongi kokatu zegoen Luengo, garatze luzean, Paredesek urrundu du, Dularrez itxidu baloiari joan Artola, kalare, ongi kokatuak zeuden, Barakaldoko jokalariak. Erritmoa sartu nahian, lehen zatiko, asken minutuetan, Barakaldoko jokalariak, alare ongi kokatuak ebe, lehoikumeak. Zer jokatu dut Hortazarrek bakeren bila, ez da heldu bertara inigo bake, abantaia guztiak gandarak. Eskuekin Carles Markentzat, buruz, atzeratu du baloi hori Bengoetxeak. Ariosek, inolako arazorik gabe hartu du baloi hori. Zentik, jokatzen jarraituko du Barakaldo, luzi orain garraban Josek. Nikolaiek buruz, aldaratzean, oso adi orain Prados. Atzera jokatu du Nunezekin. Estu garrak ikusi, derribekin jokatzea erabakitu sondik ustarrak. Hortazar. Eta argia orain Bargasek, Juan Artolari. Oso gogor, etorri da. Atzelaria, altargia egin dio Juan Artolari. Hortazarrek harriko du baloia jokoan. Jon Cabo, hasieran. Asko ikusi dugu Jon Cabo, are minutu eta horrela egin ala. Piskat ostu egin da. Ezterraldeko. Egaleko jokalaria, gutxiago ikusten joan izan gara. Hortazar, Cabo. Aurrean Dani Estrada dauka, barruan zekin dugu estalgine Jon Cabo. Pase barrutik bakarentzat, tikitakan biak alabiak. Williamsekin jokatu nahi zuen, oso ongi kokatua zegoen. Bengoetxeak kontu zorain, arriskua egon baitaiteke. Barakaldo kontra gaso egin nahi baitu. Keino egin du Bengoetxeak, sekuinekin jokatu du, ari hartzean bakarrik Urkiza. Ongi orain bilo batetiko jokariak. Defentsa lanetan, barrurantz egin du Jurgi Oteok. Jokalari zuri gorri asko zeuden. Ari hartze horretan, eskenean baloia ondoko marratik galdu da hortxe duzue. Bi keinu egin izan ditu Jurgi Oteok. Jokalari zuri gorriz inguraturik zegoen. Egaleko jokalaria ondi kontrolatu dute egoera Joseba Etxeberriaren mutilek. Minutu eskaz, 45. minutura heltzeko, gogoratu dezagun, Bilbao Athletic bat eta utz, garaitzen ari dira Barakaldo partida honetan. Kontra hona izan da Jurgirekin jokatu du, sakonean nahi zuen jokatu seginekin, baloia berreskatu du Nikolaik, falta egin dio Oier Luengo. Kontuz falta oso arriskutsua izan baitaiteke hortxe duzuen Nikolairen. Kontrola ez da honen ez da gorputza baliatu nahi izan du Luengok. Paiak falta adirazi du. Lehen satiko azken aukera izan daiteke. Honako hau falta oso arriskutua izan daiteke. Gaurtitza jelanetan segin eta Jurgi Oteo esian bi gizon. Ibesoak ora Jurgi Oteok. Baloia
Area txikira, Unkabie zurrundu du arriskua Anderriruk eta ez dugu gehiagarako denborarik izango lehen zati honetan. Gogoratu dezagun Zarragak bat eta utzekoa egin duela 17. minutuan jokalariak Aldageletako bidean dira, gu minutu gutxi barru bueltan gara Jaun Andreok.
Bueltan gara dagoeneko Jaun Andreok gogoratu dezago Bilbao Athletic bat eta huts garaitzen ari dira Barakaldo Lezaman. Horiek aurrea hartu dute 17. minutuan Oier Zarragak eginiko gola tarteko. Aldaratze bat baliatu du bizkaitarrak partidako gol bakarra egiteko. Dagoeneko Barakaldoko jokalariak prest daude. Zurigorriak azken beroketa lanak egiten ari dira eta hortxe dugu Joan Masin Vidal epailea. Entrate partida oso oso lasaia izaten ari da kataluniarra. Espero dezagun bigarren zatian ere horrela izatea. Oraingoan bigarren zatian lehen baloiaretza zurigorria izango da. Inigo Bakek jarriko du baloia jokoan eta ematen du hogeita bi protagonistak berberak direla. Aia, martxan da Lezaman, hasi da bigarren zatia. Hortazar, Paredes, durarte esperoan Barakaldoko jokalariak. Ongi baten da egoera horretatik Niko Gullas, baloia luze esker egalera. Jon Cabo dago bertan, barruratzen du beste bainire Jon Cabok. Sakunean pasea Nuñez entzat, ongi kokatua zeuden Barakaldoko jokalariak, buru zurrundu du arriskua. Luengo kontu zorain arriskua egon baitaiteke Barakaldoren ari hartzean. Niko Gullas atzera jokatu du Nuñezekin. Oier Zarraga, barrutik pasea Kaborentzat, pasatzen utzi du balokia Jon Cabok. Erdegunean benetan oso oso bizkor dago, baleari pasatzen utziz gero oso saia da. Baleari ere hartzea. Oso jokatu du Bargasek, baloiaren bila Barakaldoko aurrelaria. Nikolai, ez da heldu. Zentzua jarri Oier Zarraga, Jon Cabo. Eskerratik Kortazarren laguntza dauka, geratu egin da Jon Cabo, atzera jokatu du Zarragarekin. Artola, Jon Cabo berriz ere, jokatu dauka aurrera. Atzera jokatu du Cabo, ez da karri dago, Nuñezekin jokatu du presioan orain. Barakaldo, atzera jokatu du berre presioan, atzera jokatu du Nuñezek. Luengo, Hortazar, bakar bakarrik dago eskerrega lorretan. Gizan dauka aurrean, Kaborekin jokatu du, aurrean dauka Jurri Oteo, eaz egiten duen Jon Cabok. Barrutik jokatu du Pradosekin, bakar bakarrik dago Beñat Prados. Niko Williams eskuinean, bakarrik dago Álvaro Núñez, jaurtik eta egin du Niko Williamsek. Zuzen zuzenean langa gainetik, kaldu eginda Williamsen alegin hori. Hortxe duzuek Williamsen jaurtik eta zuzen zuzenean langa gainetik galdu eginda. Atzetik jokaturik irtzen nahian Barakaldo. Bengoetxa, keinu egin dio Williamsi, biak alabiak nor baino nor. Ongi baliatu du gorputza Niko Williamsek, falta adierazi diote hala ere eskuine galeko jokalariari. Bengoetxeak jarri du baloia jokoan, hortxe iruditan zenekaten Niko Williams. Barragasek luze jokatu Niko nahien kontrola ona bularrez. Bengoetxarekin jokatu du Gandara. Sakonean jokatu nezuen eskerraldetik, oso adizegoen orain Álvaro Núñez kontrasoan ertengo da Bilbao Athletic. Alare lokaldia eten du Oier Zarragak. Eskerregalean bakar-bakarrik dago Kortazar. Endirak eta Kortazarrek arriskua urrundu nahian Barakaldoko defentsak. Baloia berreskuratu du Niko Williamsek. Alare oso ongi Bengoetxea defentsa lanetan. Baloia babestu zain atzelaria. Ongi irten da egoera horretatik. Alare Jon Cabo oso oso ati baloia berreskuratzeko. Oier Luengo Arezekin jokatu du. Zeko lerroan baloia mugitzen Joseba Etxeberriaren
mutilak, orain lerroak apurtzen Kortazar, Juan Artola. Bakarrik eskerregalean Jon Cabo, aurrean Dani Estrada dauka, ez egiten duen Cabok. Arrantz egin du beste behin ere, aria barruan sartu da, oso ongi kokatua zegoen Bargas. Luze, jokatu orain, Barakaldok, ongi kokatua zegoen. Oier Luengo baloiari pasatzen utzi dio. Atzelariak Arnoko sakia izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Zeiakatu du Kortazarrek, buruz Iñigo Bake, buruz baita Jon Cabok. Oso adi orain Bargas, atzera jokatu Raban Iñosekin. Luze atezainak, baloia Lezamako zelura, Nikola Irugitu ukitu du baloia buruz. Izak bularre zultzen ezion baloia Jurgi Ote hori, baloi hori algoko marratik kanpora galdu da. Eta hortxe duzue Joseba Etxeberria, jokalari intentsitatea askatu. Sekulako hotza egiten du Lezamako kirol instalazioetan, euriak ere estietenik eman jokalariei. Alare partida polita ikusten ari gara Lezaman. Artona baloia babestu nahian, istu faltarik adirazi bertan epaileak, Nikolaik bueltardian kontrolatu lehetzuen baloi hori, erasoan dago eskuinaldetik orain Bilbo Athletic Nico Williams. Atzean utzi du oraingoan bai Bengoetxea, erdirak eta oso oso luzea Nico Williams, zuzen zuzenean kanpora joan da. Atzean utzi du gizon horrek Bengoetxea. Partida deixen oso gaizaten ari da Nico Williams. Horain guan estu asmatu erretiraketan hortxe duzu da aria barruan sartu azogun Nico Williams. Gogorreki egin du erretiraketari, alboko sake izan du Barakaldok. Horain guan alboko sakea izango duena Bilbao Athletic da. Kortazarrek jarriko du baloia jokoan. Sakon jokatu du Bakeren bila. Bargas eta Bake nor baino nor, azkenean Barakaldok izango du alboko sake alde. Jurgi Oteo, Olai baloiaren bila, Osinen ongi jeitsi duen bularrez aurrelariak. Kaldiari zentzua jarri nahian orain Gandara. Bengoetxea barruan zegin du atzelariak, Gerrerekin jokatu du, Gerretan Uñez nor baino nor, ongi Álvaro Uñez. Osakea izango du alde orain Barakaldok, hortxe duzu ez ondiko estarra Álvaro Núñez. Eta ikus destakezuen bezala Eruz zaparra da ikaragarria botatzen ari da Lezaman. Bargas atzea jokatu du Raban Iñosekin. Gandararen laguntza zeukan, alare ematen du luze jokatuko duela askenean ez. Bargazekin jokatu Raban Iñosek, barrutik bakar bakarrik Jurgi Oteo. Niko bat lagaude alare lehoikumeak. Basa luze Nikolaren bila lehen ukituan seginekin jokatu nahi zuen Nikolai, gondi orain defentsa lanetan Kortazar. Presioan Barakaldo. Ateko sakia izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Erasora igoazen Dani Estrada. Baloi horrein ere gorputzean jodu ondoko marratik galde horretik. Tor Paredes Bazarrekin jokatu du alboko marratik oso gertu Jon Cabo. Horrean Dani Estrada dauka oso erasokor partida guztian zehar Jon Cabo. Baren ikimena orain eskuinaldera aldatu du Zarragak. Are hartzean Muñezen kontrola ona izan da erdirak eta oso oso adi zegoen bertan. Gandara baloi horri kornerera bidali du atzelariak. Eskuinaldetik kornerra izango du alde Bilbao Athleticek. Hortitzaile lanetan Oier Zarraga, bertatik oso gertu Jon Cabo. Ea zuzenean edo motzean jokatzen duten, motzean jokatute paseatzean Núñez entzat
Ez du asmatu Alvaro Nuñezek. Erdiraketan arrisko aurrundu du Barakaldok. Ongi bueltatu da defentsa lanetara. Oier Luengo joko arriskutsua adierazi dute orain. Bai epaileak, baita marrasainak ere. Hortxe, errepikapena lehen da bizikoa istute. Adierazi bigarrenean Gerreren joko arriskutsua adierazi du. Epaile kataluniarrak. Zatien ematen du momentuz presioa atzerago jarriko duela Barakaldok. Atzeko lerroan jokatzen utziko die Bilbao Athleticeko atzelariei. Ongi kontrola bularra esorain Niko Gulese korpoz jokatu du Zarragarentzat. Zentzua jarri dio jokaldiari Oier Zarraga. Kontrola ongi Kortazarrek. Eskarrean kabo dauka alare berak egin du aurrerantz. Erdirak eta Vargas ongi bokatua zegoen. Kornerrera desbideratu du erdirak eta hori atzelariak. Kornerra orain ezkerregaletik. Jaurtitzaile lanetara beste behin ere Oier Zarraga. Segin salbu Barakaldoko jokalari guztiak defentsa lanetan. Epailea lasaitasun eske Zarragaren jaurtiketak lan gaio du. Oso oso itzia atera du korner hori Oier Zarragak. Langa ukitu du gizon horren erdiraketak. Ateko sakea izango du alde Barakaldok. Sekulako gurpila eman dio korner jaurtiketa horri. Azkenean ondoko marratik galdu da erdiraketa. Arazoekin orain Barakaldo baloia jokaturik ateratzeko orduan. Jurgik ukitu du baloieri buruz. Kontuz orain erasoan ere baita Barakaldo. Ongi orain Bilbao Athleticeko defentsa. Eskuinetik landuko du jokaldia Joseba Etxeberriaren taldeak. Paredes. Hasia arriskutua zen, alare osoa dizegoen Alvaro Nuñez. Ezkerrean ongi aurkitu du Jon Cabo. Kortazarren laguntza doka pasea berarentzatik joa erdirak eta azpitik Kortazarrek. Ez da heldu bertara Juan Artola arazoekin orain. Barakaldo oso ongi sartu da Joseba Etxeberriaren taldea bigarren zati honetan partidan. Pasea sakonean Williamsentzat, Bengoetxea eta Williams nor baino nor. Falta argia egin dio Bengoetxeak eta txartela ikusiko du ezkerregaleko atzelariak. Falta are hartzean gizon horri egin diote Niko Williamsi. Abiadura erakustaldia ematen ari da. Alare Bengoetxea momentura arte ongi moldatzen ari da Niko Williamsen aurrean. Zarrak jarriko du baloi hori jokoan. Are hartzetik oso gertu gizon bakarra jarri du Rabani Josek. Esian ea nola moldatzen diren batzuk defentsan, besteak erasoan. Are hartzean Niko Williams dago. Ea zer egiten duen Oier Zarragak. Txistua jo du epaileak. Baloirek Jurgiren gorputzean eman du Paredes dijoa baloiaren bila. Dani Estradak urrundu du ala moduz. Paredesek dauka abantaia guztia bertan baloia babestu nahian Aitor Paredes. Kornerra izango du alde Bilbao Athleticek. Jaurtitzaile lanetan beste behin ere Oier Zarraga.
Zutoinera dijoa Juan Artola, baloia penalti punturantz, arriskua urrundu du Bargasek, aldaratze luzea Zarragarentzat, ja zer egiten duen erdilariak oraingoan Azpitik, baloia babestu nahian Juan Artola, Zarragarentzat zijoan baloi hori ala modu satera dute baloia Barakaldoko jokalariek, oso adiz egoen Álvaro Núñez. Beste behin ere posizioak berreskuratzen Barakaldoko jokalariak. Bengoetxeak jarriko du baloia jokoan. Xibanon berain Bilbo Athleticeko jokalariak motzean jokatu du gerrerekin, atzetik etorrita Artola giaia berreskuratu du baloia. Beste alboko sake bat izango du Barakaldok alde. Marke motzean nahi zuen, askean atzera jokatu Bargasekin Bengoetxeak. Eskuinaretik landuko du jokaldia oraingo honetan Germán Beltranen taldeak. Kizarentzat pasean, Luengo dauka aurrean Egaleko jokalariak. Moldatzen ari da Oier Luengo. Marrasaina eta epaiaren ustetan ez dago faltarik, kexu dira Barakaldoko jokalariak eta kaleratu egin du Barakaldoko aulkiko gizon bat, kaleratu egin du gizon horrek Joan Masip Bidalek. Argi asko ikusi du, ez du duda izpinik egin, zoroa bailitzan irten da aulkitik gizon hori, ez dakigun orden, baina kaleratua izan da. Txartel gorria erakutsi dio Joan Masip Bidal jaunak zuzen zuzenean. Irten dira presiotik Joatutikoko jokalariak, alare baloia galdu dute Leoikumek. Rabaniosek arrisku hartuz eskuinaldetik hasiko du orain jokaldia Barakaldok. Hasia barrutik Gurgiotorentzat. Jose Bargasek Nikolai Gularrez bitxi du baloia oso ongi. Abila da oso era horretako jokaldietan aurrelaria. Dani Estradaren erdiraketa alegina ari hartzean Jurgik ukitu du baloia buruz. Baloiaren bila Segin eta Núñez buruz ukitu du baloia Sondi Kostarrak, ongi laguntzan Nico Williams. Baloia zuzen zuzenean kanpora bidali du eskuinaldeko Egaleko jokalariak. Hain ez daukate denborari galtzeke Barakaldoko jokalariek. Jose Bargasek zuzen zuzenean ondoko marratik galduko da. Lehen esan dugu Barakaldok illa labiziko partida duela. Honakoa lau puntu baino ez ditu eskerraldeko taldeak, puntu gosez dira. Azken finean jardunaldiek aurrera egiten dute eta egoera geroz eta latzagoa da. Lehen esan dugu aholkian ere aldaketak egin dituztela. Aitor Larrazabal orain Kirol zuzendari lanetan ari da. Germán Beltrán dago orain aholkian, lehen partida dugu. Honako hau ez da debuta egiteko zelairik egokiena. Eta momentuz markagailuan atzetik da Barakaldo. Hala ere partida serioa jokatzen ari dira eskerraldekoak. Damas baloiarekin, gandararekin jokatu du. Baten du aurrera pausotxoa eman nahi duela orain Barakaldok. Sakonean pasea Urkizarentzat, zuzen zuzenean alboko marratik galdu da gandararen ahalegin hori. Jarriko du baloia jokoan Barakaldok aurrera pausua eman duenean. Jokatu du Radosekin, beste alboko sake bat izango du Bilbao Athleticek. Jose Núñezek baloia bakeren bila gain hartu dio Bengoetxeak. Bizkanaka bizkanaka metroak irabazten Joseba Etxeberriaren taldea.
Zarragarekin jokatu du Nuñezek, estu faltarik adierazi. Eta jaunak Jesusen Oier Zarraga, ala ere baloiak jokoan darra Lezaman. Txikita kanon giorain eskerraldetik Barakaldoko jokalariak, kornerra izango da orain eskerraldetik Barakaldoren alde. Jaurtik eta penalti puntura, arriskua urrundu du buruz Oier Luengo, kaldaratze luzea Benguaritza dentzat, Estuardo ikusi eta Rabaniosekin jokatzea erabaki du batzelariak. Jose Rabaniosek eskuinaldean, baloia luzegia izan da Bargas entzat, Panamakoa ez da heldu, alboko sakea izango du. Barakaldok bien bitartean aldaketak egingo ditu. Barakaldok Jurgi Oteo kutsiko du berdegunea, Pitu Doncel zelairatuko da. Oso jokalari interesgarria Pitu Doncel. Gaurkoan 25 minutu izango ditu. Jurgi saiatu eginda, batez ere partidako lehen 20 minutuetan asko ikusi dugu baloia ukitzen. Hegaleko jokalariak hirura partidak aurrera eginala pixka desagertu eginda. Oso falta itxusia egin dio Iñak Pradosi. Ez du bat ere partida erresa izan Atletiken arrobian ibilitako Jurgi Oteok. Ordez Pitu Doncel, ea Herman Beltranen non kokatzen duen barrutik ala hegaletatik. Oso jokalaria bila baita Barakaldoko 10 zenbakia. Buruzukitu baloia Bakek. Baloia orain ez dauka jaberik, falta egin diote Urkizari. Falta zelaiertik oso gertu. Txuzue erratik apena. Atzetik etorrita Beñat Pradosek egin dio falta Urkizari. Oso jokatu Barakaldok. Baloiaren bila Oier Luengo zornotzarra gaien duda jokaldi horretan. Beñat Prados oso ongi baloia babestu. Oier Zarraga lerroak apurtu nahian eskerregaletik Jon Kabu erasoan. Jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu du Jon Kabu. Kabuak arren dago bertan Álvaro Núñez. Pradosekin jokatu du baloia babestuz Doncelen aurrean. Ongiari da Beñat Prados, baloia loratu egin du, bikain jokatu du Núñezekin. Tomiko polita orain Núñezek. Bartolak jokoaren ekimena eskerralderantz bideratu nahi zuenean Pier Zarraga. Eskuinaldera Núñezentzat. Olao Nazondiko Estarrak erdirak eta arriskua urrundute ala moduz Barakaldoko jokalariek, Bilbao Athleticek erasoan jarraituko duenean. Kabo baloiari pasatzen utzi dio, sakonean pasea Kaborentzat, berarentzat. Indartxuegia Pradosen alegina. Baloia ondo kumarratik galdu eginda. Anteko sakea izango du alde Barakaldok. Josek ze jokatuko du atezainak. Ia Lezamako oserura ala moduz garrek ukitu baloi horri. Nikolaik bikain babestu du zeinen ongi moldatzen den baloia babesterako orduan aurrelaria. Gorpuzkera ikusgarria dauka eta oso ongi moldatzen da horrelako jokaldietan. Bizkarra jartzen du inork ezin dezake mugitu Barakaldoko 9 zenbakia. Eta orain aukien parean Dani Estradak jarriko du baloia jokoan. Atletikeko jokalari guztiak defentsa lanetan. Dani Estradak loratu du baloia Nikolairen bila. Disko aurrundu du Bake, kontuz orain kontrasoan irten baitaiteke Nico Williams. Horrean bi aurkari dauzka, ongi
etorri da Segin ere laguntzan. Oso ongi Nico Williams. Zarraga. Zarrekin jokatu du golegileak. Zerraldean Cabo erasoan. Zerraren laguntza doka, aria barruan sartu da Jon Cabo. Ari estrada zoratzen ari da, jaurtik eta lehen zutonera gelditu bikaina egin dio. Rabani Josek, konfiantza azkaineska dago. Jon Cabo. Eta momentura arte Dani Estrada zolatzen ari da. Hortxe duzu errepikapena, jaurtik eta lehen zutonera gelditu hona egin du Rabani Josek. Kornerra izango du alde orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Zarrak lehen zutonera Kortazar. Kortazar egokitu du buruz baloi hori, beste korner bat izango du Bilbao Athleticek alde. Este behin ere baloia orain oso itxia, duengo berandu iritsi da, falta egin dio Rabani hasi. Bien bitartean aldaketak egingo ditu Joseba Etxeberriak. Aurrelaria aldatuko du Iñigo Bakek. Utziko du berdegunea bere tokian, Andoni Taskon sartuko da. Bestela Beñat Pradosek ere berdegunea utziko du bere tokian. Victor San Bartolome irtengo da Lezamako zelaira berdegunera. San Bartolome kapitain lanetan. Hortxe iruditan Andoni Taskon aurrelariekin arazoak izaten ari da Joseba Etxeberria. Denboraldi guztian zehar estu aurkitzen aurrelari titular bakarra. Hirurek minutuak izan dituzte Juenek, Iñigo Bakek eta Andoni Taskonek. Hala ere hiruren artean gol bakarra egitea baino ez dute lortu. Juven Urainek egin zuen gol hori Sansen aurka zubietan, gerora lesionatu egin zen. Aurrelaria gaurkoan hasieratik Iñigo Bakek izango aukera, orain 20 minutu izango ditu Andoni Taskonek. Lasaitasun osoz orain Elier Luengo, orain itxi nahian Artolak kontrolen estu azmatu. Zarrak, Bitu Otzelek eskuilean jokatu Dani Estradarekin, baloi hori ez da irten, Kortazarrek dauka abantaia guzti-guztia. Anderriru Paredesekin jokatu du. Sakonean baloia nahi du Nico Williamsek, baloia berentza dihoa. Oso adibeste ingere Bengoetxeak, kontu Sandoni Taskonek berreskuratu baitu baloi hori. Are hartzean Nico Williams. Kariz inguraturik Nico Williams. Arrisko horren du Barakaldo, kalare baloia berreskuratu du Bilbao Athleticek. Jon Cabo jokatu du Oier Zarragarekin. Itu Montzel baloia berreskuratzeko nahian. Oso ongi Zarraga eskerraldean Kortazar. Horren doka Dani Estrada barrean zegin du Kortazarrek. Pasea atzera San Bartolomentzat. Balikimene eskuinaldera aldatu nahi zuen San Bartolomek. Labur geratu zaio aligina. Alare defentsalaretan ongi orain Andoni Taskon. Falta lortu du aurrelariak. Baina babestu egin du atzetik etorrita Bengoetxeak. Falta egin dio gizon horri Andoni Taskoni. Zaila lanetan Oier Zarraga, bertatik oso gertu ere Álvaro Núñez. Aldaketa egin duenean Barakaldo. Urkizak baloi, Urkizak berdegunea utzi du. Koñi zela iratu da. Estrategia jokaldia erdirak eta Nico Williamsek. Baloiarek iraitor segin kontuz oso horreku arriskutzen gaildu baitu baloia. Eta hortxe duzue Bilbao Athleticen bigarren gola. Esan dugu Aitor Seginek oso leku arriskutsuan
galdu duela baloi hori Nico Williamsek. Oso ongi berreskuratu baloia, pase egin du eta bakar bakarrik ateko zuloan estu utxik egin Aitor Paredesek. Kuriosoa da oso, baina gaurkoan eguerdian lehen taldearekin aritutako bi jokalariek gola egin dute arratzaldean bigarren taldearekin. Hortxe duzue iruditan Aitor Paredes 73. minutuan distantzia handitu egin du Bilbao Athleticek, Bilbao Athleticek bi, Barakaldok huts. Lasaitasuna eman beharko liotike gol honek Joseba Etxeberriaren taldeari. Bitartean oso jokalde arriskutsua ikusi dugunean orain bi jokalariek min hartu dute Kortazar lurrean. Etzanda dago minkeinu nabariekin Nikolai dagoeneko sutitu eginda, medikoen laguntza beharko du. Eskerregaleko atelariak lurrean etzanda dago, taldekidez inguraturik Kortazar. Alare ematen du estuela partidan jarraitzeko inolako arazorik izango. Piskat zorabiaturik atzelaria. Alare Barakaldok izango du falta alde. Aloia area barrura sartzeko baliatuko du falta hau eskerraldeko taldeak. Estradak jarri du baloia jokoan, Nikolai baloiaren bila. Banderatxoa gora marrazaina, jokoz kanpoko posizian zegoen Nikolai. Aldaketa egingo duenean Joseba Etxeberriak Jon Cabok utxiko du berdegunea bere tokian. Nico Serrano zela iratuko da. Oso ongi aritu da gaurkoan Jon Cabo, ongi sartu da partidan. Estrada sonatu egin du, Dani Estrada izango da posik dagoen jokalari bakarra. Are, bere tokian Nico Serrano plazaratuko du Joseba Etxeberriak. Oso jokalaria bila. Ez da denboraldia ziera irresa izaten ari Nico Serrano. Gaurkoan 13 minutu emango dizkio Elgoibarkoan. Larrez baloia jaitsi du Andoni Taskonek, Artolarekin jokatura izan du aurrelariak. Ongi moldatu da Vargas. Baloiak oso gutxi iraun dio Barakaldori. San Bartolome ekimen eskuinaldera aldatu du Victor San Bartolome. Bertatik sartuko da Álvaro Núñez. Eura leian orain, ongi moldatu da Bengoetxea. Baloia babestu nahian atzelaria, baloi hori ez da irtengo. Azkenean ez da ongi moldatu Barakaldoko atzelaria. Alboko sake izango du alde Bilbao Athleticek. Otxean jokatu du Artolarekin Núñezek. Erdirak eta sondiko estarrak zuzenean kanpora joan da. Eko sake izango du alde orain Barakaldo. Gizor horrek erdirak eta ustela jarri baitu. Erdirak bindu ditu Rabani Josek. Baloia Lezamako zerura. Gola baloiaren bila albilago egonda Victor San Bartolome. Aldaratze luzea Nico Serranorentzat. Asoan Nico Serrano horpoz jokatu du Taskonekin. Taskonek lasaitasuna jarri dio jokaldiari. Atzetik landuko du eraso jokaldea Joseba Etxeberriaren taldea. Golegia Paredes Rotin jokatu du Artolarekin. Atzetik etorrita Aitor Seginek berreskuratu du baloia. Berrek pasea eskerra aldera Goñirentzat. Eta zelaiten duen zelairatu berriak. Area barruan dago Goñi, aurrean Paredes dauka. Barruan zegin du Nikolairekin jokatu du
ongi moldatu dira orain zurigorriak defentsalanetan, alare leku arriskutsuan galdutu baloia Victor San Bartolomek. Direk eta eskerrez Dani Estradak, burukada Goñik, buru zurrundu arriskoa Paredesek, area barruan Aitor Segin, altzean pasea Gerrentzat, erdirak eta buru zurrundu arriskoa Alamoduz, Urengo, alaratzea Estradarentzat, Alamoduz erdiratu du, orain goan bai, Juan Artola kanpora bidali du baloi hori. Partidako azken hamar minutuetan sartzear gaudenean, eta gutxi irabazten ari da Lezaman Bilbao Athletic. Orain Vargas Gerre Oinirekin jokatu du eskuin alderantz egiten duen Aitor Seginek bertan. Ez du atere argi ikusi, atzera jokatu Estradarekin, honek Vargas aurkitu du atzerago. Atletikeko jokalari guztiak euren zelai barruan sartun da. Aitor Segin. Zegino Seginek atzera jokatu Gandararekin. Miguel Gandarak baloia eskerraldera. Badirak eta arriskua urrundu du buruz San Bartolomek. Andoni Taskon baloia babestuz oso ongi. Andoni Taskon pasea sakonean Williamsentzat. Ea Williamsek zer egiten duen, aria barruan sartu da Nico Williams, baloia loratu egin du eta zeinen ongi bukatu duen jokaldi hori Nico Williamsek. Izta bat ere urduritu eta 80. Minutuan 3-8 egin du Nico Williamsek. Hortxe duzue jokaldia, hasiera zeinen polita izan den, zeinen ongi babestu den baloia Andoni Taskonek. Eta gerora bukaera ezin hobea eman dio Nico Williamsek. Ongi irten zaio Rabanillos, alare baloia loratu egin du eskuine galeko jokalariak. Eta 3-8 esarri du markagailuan 80. Minutuan gizon horrek Nico Williamsek. Azken jardunaldietan, lehen taldearen deialdietan sartua zen gaurkoan. Ez da ala eman, bigarren taldearekin jokatu du Nico Williamsek eta gola egin du 80. Minutuan. Aldaketa egin duenean Germán Beltranek, Aitor Seginek utzi du berdegunea, Julen López zelaiatu da. Barakaldo kostu partida txarra jokatu. Hala ere, momentu arte 3 gol jaso ditu, lehen esan dugu golak egitea asko kostatzen zaiola Barakaldori eta erreztasun handiz jasotzen dituela. Eta gaurkoan horre beste erakustaldi bat, oso gutxirekin 3 gol egin dizkio Bilbao Athleticek. Egia da partida irabat kontrolpean izan duela momentu oro. Partiako hasierako 15 minutuak salbu, alare Bilbao Athleticek ez du aukera argi-arginik izan. Ez dute Rabanillos askorik ez dutu, jaurtik eta gutxi eta gol asko. Luengo zornotza aztarrak kontazaren kitu du San Bartolome. Ikusten ditugu Barakaldoko jokalariak. Ezei guzti jokatu duenean Lopezek Bularres moztu baloi hori. Inez ongi jokatu du Artolarekin, atzera honek Luengorekin. Kontaztar, barruan zegin eskargaleko jokalariak, bakarrakarrik Juan Artola zelai erdian. Buruan buelta eman du Juan Artolak, ondurain Aitor Paredes. Eskuin egaletik Álvaro Núñez, bakarrakarrik, Williamsen laguntza dauka. Julen López, defentsalan eta erdirak eta ustela egindu Álvaro Núñezek. Ez du asmatu
eta bueno, ez da, bere erbirak eta zuzen zenean Cavaniosen eskuetara joan da Carles Marc Xuan Andoni Taskor jokatu du kapitainak Baina ikimena eskuinaldera aldatu du Julen Lopezek Ongi kontrolean Torsegin Usain, baloia leku arriskutsuan galdu baitu Barakaldo Donzelek baloia eskorralderan Bengoetxea Jaurtik eta egin du ala moduz Julen Lopezek Eskenean mantxo-mantxo iritsi da Anderriguren eskuetara Zerbatu du Anderriruk Gitu duruz baloieri Andoni Taskonen Gitsi du bularrez Joan Artola Ia galdu du Joan Artolak Asoan lain Barakaldo Erreskuratu ongi orain Niko Serranok Eskuinean Williams dauka Ez ere egiten duen Niko Serrano Baloia Williams entzat Eskuinetik Muñezen laguntza doka Jaurtik eta egin du zuzen zuzenean Niko Williamsek Gulen Lopezen Gorkutzean jodu baloi horrek Gornierra izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak Aldaketak egingo ditu orain Elgoibarkoak Williamsek utziko du berdegunea Bernaola zela eratuko da ja zein den beste aldaketa ematen du Juan Artola gutzi duela berdegunea ere tokian Diarra zela eratu da Zaie, lanetara Bernaola zuzenean ea nola moldatzen diren orain Barakaldoko jokalariak defentsa lanetan segin salbu gainontzeko guztiak defentsa lanetan zutoinera erdirak eta Bularrez kontrola Andoni Taskonek are jokoz kapoko pozizioa zegoen aurlaria Rabani Josek, Gandara Miguel Gandara baloiarekin Estaldera baloia, barrega zintzat Jokatu du Carles Markekin, kapitainak baloia horrela Donzelentzat, sakonean pasea Gonirentzat, ongi moldatu da orain Ierruengo, ala ere, jokos kanpoko posizten zegoen Goni Eta dugu Aitor Seginek Muntzkin duela berdegunea Estu ala egin Nikolai izan da Aulkira joan den Kisuna Gerluengo lasaitasun askoz Areldeztekin jokatu du Zorbultzaztarrak Ezen duzorain eskerralderantz Serranoren bila Ematen ez dagoela joko oskampok horik Zuen zailo Niko Serranori edazikiten duen orain Zan orain Barakaldoko jokalari bi Ongi moldatu dira defentsa lanetan Falta diazidu Epaile Kataluniarrak Joan Masin Bidalek Atzatik landuko du Jokaldia Barakaldok Egin minutu eskaz geratzen direnean Laro gaita amargarren minutura heltzeko Zeratu Bilbo Atletik Iru eta huts Irabazten ari dira Barakaldoren aurrean Atraste egin dorain Andoni Taskonen Presioan jarraituko du Aurrelaria Hola egitea kostako zaio Alare lana gogotik egiten du Andoni Taskonek Barakaldo erasoa Gainak orain Carlos Markek ez du asmatu pasean Loko marratik galdu da pase luze hori Osak ezango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak Kazarrek jarriko du baloia jokoan Zinkatu du Kortazarrek Iba
baloiaren bila, Kortazarrek atzera jokatu du Anderri durekin. Saitasun askoz, Paredesekin jokatu du Anderri du. Victor San Bartolome. Pasean sakonean Nunez entzat, ongi jokatu asegoen Julen López, Bularrez baloia jeitxu du. Bengoetxerekin jokatu Julen Lópezek. Gerre, batxean utzi du Bernaola. Segiten duen, Gerre, erdirak eta... Zerez, ea zera diesu. Epaiak ematen du marra zainak adirazula baloia. Ondoko marratik galdua zela, ditu sakea izango du. Joseba Etxeberriaren taldeak. Taldeak ideak bildu ditu. Anderri duk. Guzti jokatuko du atezainak. Guzti jokatu Anderri duk baloia Lezamako zelura. Gitsi baloia Goñik, alare jabilena berta. Álvaro Núñez izan da. Iru minutuko luzapena izango dugunean Lezaman. Nobeta amairu garren minutur arte joango gara. Baloia duratu du Paredesek, Carlos Markek. Ondu du arriskua, alare baloia betarekin. Jarraitzen du Joseba Etxeberriaren taldeak. Jarrak, ondi bueltardian. Atzetik etorrita. Miguel Gandraren faltarria izan da txartel horia ikusi du. Atzelariak. San Bartolomeri eginiko faltaren gaitik. Falta arriskutsua. Izan daiteke. Bernaolak jarriko du balo jaiokoan. Bai, apuntatzen. Le Bernaola. Isian. Pitu Gonzel. Bakarrik jarriko du Raban Iosek. Zerrieten duen Bernaolak. Barakaldoko jokalari guztiak defentsa lanetan. Aloia loratu egin du Bernaolak. Isko aurrundu du Bargasek. Aldaratzean ez du asmatu Diarrak. Kontu zoraen kontrasoan irten bai daiteke. Germán Beltrán el taldea, eskerretik Bengoetxea, atzean utzi du baloia, Larel Julen López heldu da, pasea uste Julen Lópezek, lasaitasuna eman dio jokaldiari, Oier Luengo, sorteak ere, bizkarra eman dio Barakaldori, jokaldi honetan, kontraksoak argia ematen zuen, Bengoetxeak baloia atzean utzi du, egora Julen Lópezek, pasea ustela izan da. Erasoan eskerre galetik orain, Bilbo Athletic, Andoni Taskon, Diarraren laguntza dauka. Garantz egin du Andoni Taskonek, jaurtik eta aurrelariak baloia loratu eginda, zuzenean Raban Iosen eskuetara. Bi bueltatu dira defentsa lanetara. Bilbo Athleticeko jokalariak alase txalotu ditu Joseba Etxeberriak. Eskerretik Julen López. Bengoetxea. Erdirak eta Bengoetxeak ez du asmatu Paredesek arrisko urruntzeko orduan Goñi aria barruan. Ariatik irten behar izan du aurrelariak atzera pasea Julen López entzat. Erdirak eta eskerretik zuzen zuzenean Anderri duren eskuetara. Eta bertan bukatu daiteke partida. Inolako presarik gabe Anderri du, baloia lurrera bota du, eta bertan bukatu da partida jaun andreok. Bilbao Athleticek hiru eta huts irabasi dio Barakaldori, gogoratu 17. Minutuan Zarragak egin duela bat eta hutsekoa, 73. Paredesek bi eta hutsekoa, azken gola Williamsek egin du 80. Minutuan. Guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik. Gande ona pasa jaun andreok.